Bagoaz aurrerantzan, oin atal barri bat baita be, kasu honetan eskaintzena edo dedikatoriena, zorion agurrek, galderak, danetik eukingo du. Esan behar da, jende askok bihardu eskuzela grabaketak edo audizuek, eta hainbeste txikito ekin daunez, gaur batzu botako guz, da gainerakuek urrengo saioen. Eta beste barik, igual lehenengo entzungo dugu? Bai, lixi, bai, irratia, hau bai, proposamena, kuadrilla. Postena ikustia, abadetxean inguruko proiektua jarraitzen dauela, olako mobilizazio muga garaian, eta bueno, atzo Euskararen eguna ospatu genuela eta hemen nire proposamena zuentzako, eta bueno, inoz baino gehiago, urrun edo bentsi distantziaz mugitu ezin gare honetarako, nire proposamena minen puntiegaz, oindala 3 urte Bermioko eta Guzurialdeko artista kolektibo batek sortu eban abestia, eta bertan ikusiko zue dantza giro salsero eta pikaro horren isla, hainbeste faltan botetan duguna. Eta espero lasterik guztia Xier, Aimar, Markelan Kompani barra atxian bada edo barran alde bardinean. Musuak, esarkada bat, eta hori, laster ikusiko garelakuan reka lanontzako. Gero arte. Horreka bazgarrik asko zelako mezu poliki behar duzkun, Horrengorako laizia arribatzea, Eta ia ikusten garen laster barra bestaldien edo bizitzen da Erto, beste eskari edo agur bat entzungo dugu. Haupa, garazinaz eta, emondozti etartetxo hau gurotena esateko. Eta ez teget asko kontetako, baina, lehenengo eta behin zoriontzie Laiziar irratize egiten zabizien lantalde guztizeri. Suposatze dut olako ekimen bat aurrera etarati ez dela errez izango eta gitxi hau egoera honetan. Así que zorizionak, postasunez hartzen duze, lehenengoko irratzaioen zainuena eta seguru asko begeixa betorriko diela, así que eurrera eta animo asko. Eta beste barik, esati asko akordetan azela bai kuadriakoetaz, onduen estekoa zen familizako kidietaz, aikike, tio, tia, lenguzinak, bat ganera hor dau biherrien, zuekaz, eta berak esazten moduen, etorriko die eurrera ube, baskarizek eta afarizek eta eiteko uniek, eta hori eurreran biogule. Urte hau neko eskasa izen da, izedan nontzako, baina, gauza politxepe gondie, abadetxe barriro loran hasi da, así que hortik gauza asko engo diela suposatzen dut, eta espero dut, eta animo asko emotie dan hori. Mozo handi bat zornotza aldetik, eta hala, animo dan hori, mozo handi bat, agur. Aurrera garazi, aurrera zudin jonzun moduen, eskerrik asko bezu horregatik. Sakona, benetan, Bai, benetan, eskerrik asko, jode. Unkitxute gertzatu, Ander, unkitxute. Bai, ene benolakorik espero, benetan, Dino, bierrien zauzela hemen guaz, bierra larretxo igual. Bierra, bai, horre, bizkate... Bierra emetik kanpora egin du, baina hemen denpora hona pasteko gu, ikus da, jode. Olako mensajik entzun da gero, iner barretu gara, así que... Mille edo infinito etorriko dena saioek. Faltekin egin guztizek. Hori da, gogoratzi barriro, guri daunak eskari bat edo agurro bat bialtzie, sare sozialetatik bialdu aldauela, eta hurrengo saiotan piniko gu. Hurrengo audizu entzungo dugu. Apa gaztiek, lehenik eta bain zorizionak zuen proiektu negatik eta zuen salero gaitiko bai, benetan merezi dozue. Nik audienen bidez, mezu bat transmititu nahi dutzuet.
eta hause da. Aurreko irratzaioen lagun batek eta bisok emakumezkoen ahotsak pixkat faltan bota gendu zen. Eta zutako batek be utzune hori azpimarratu dozko. Eta horregaitik, nire lagun batek eta bisok, pentsatu eta gero, zuen ekipora batzi asko gustoko jakule erabaki dugu, eta bide batez, zuen proiektue sendotzen laguntzeko pres gauzela esan nahi dotzuegu. Orduen, zuen oniritzien zain gauz postdata iratietan baita negara. Eskerrik asko Maitane. Irati. Suposatze dut onartu dozuela gure eskaera hemen gauz. Hori da, bai. Nik uste badagoela arrazoi puntu bat, ez? Egiz eta era improvisau baten hasi dugula irratizena, baina bai, ez da? Egiz eta emakumeen ahotsak bihar dugu zela. Zuetaz aparte nonor animetan bada, ondo, ez da? Bai, hori da, gure hauen dana etorri daikela. Zelan gaurko esperientzizie? Ondo, urduri, baina, ia urrengo saiorako gure sexinotxi bat etortzen garen, eta... Bai, basabizi oso zer prestatzen? Sorpresa. Pistaren batemon. Ederto, oso ondo, hortxe geratzen da, Maitanen eskarrik asko, eta beste audio bat entzungo dugu. Bai, agurtzeko da, lagun bat agurtzi gure dut, ez dut izango izena, zer espaldi joan neko txartu dabil, gujanen bizi da, eta entzuten nengoa segurutik, jatekoa ez da araznuko egiten dauz, da esan gure dutxet, urrengo zozeri guingarri jati gure da nien, zaguzarrak bertan itxike, jandetxizera karakola gero, bale? Hala, animo txino, eta zuei eskerrak, eta holantzi jarraitu, asko guztu dezu zailue, eguno ikuste zaituet. Bueno, audio anonimo heldu jaku, ez dakik nordan. Baina, bere lagun txinatarrak entzuten badau, behintzete zerbitzu bat enjogune. Bai, eta nik gurotzet personalmente eskatu hori zaguzarren resetie. Piskat dudiaz dago guaz, berretxunaz, Zaguzarra jateko resetie. Bai, karakolak etxatez guztetan da, igual zaguzarrak... Gabonetan, zaguzarra jateko. Hori. Lehen joan bajade horret. Itxize txinuek eta karakola dakien. Txino denak karakola jaten azten bozake, akabo gure gabonetako balizkadak. Hau norzan. Hau zorzan, lehen guzue, edo portaleko beste nonor, edo... Txinatik etorri da? Berez bai ez da? Ez dakigu zondo nondik, ez dakigu. Jode, txinako itxeteko, de Dios. Bide junen batetik heldu da. Asento izorretarra ukinago, Bai, ez da. Bai. Ni jate argi gatu, karakola janbidien, zaguzarrak, edo... Ez dakit, Bueno, Ferrero Rocher jangu eta fuera. Oso ondo, badeko beste audioren bat, gainera berezize, hau txinatik ez, baina urruñetik bat horrena. Haupa, Laixiar irratia, jokin naz Mexikotik. Asko guztetan jazuen erratxaio eta animo, holan jarraitu. Gure nekea abesti bat, aldozte zuen epini posiblean entxutie, dala El Rey, de José Alfredo Jiménez. Da, gorantziak bialdu familian txat, kuadria guztien txat. Da, animo toto, aurrea jarraitu. Venga, agur. Elegante, Acento da guzti, bialdu dago, Hau paiokin, aspaldiko, animo. Viva México. Viva el rey! Jo, erto, aurrekoen esan gaino horreto programan, Mexikoko iraultzan utorren azala eta ginen aberte ikuko duntzen jokin, baina eskein datu teknikoki. Baina, gaur, heldu da bere mesue. Bai, eta mesue eltziaz gain, hor gabiz negozietan, seguro Mexikon korresponsal bat eukitxe. Saio guztietako, así que animetan basara jokin. Esan txarra izango, Mexikon korresponsala. Ja, ete ben pare, ibiliko baina. Ete ben ganetik. Hori, gasko agur. ¡Ale, José Alfredo! ¡Tópele con ganas! Yo sé bien que estoy afuera, pero el día que yo me muera,
sé que tendrás que llorar. Llorar y llorar, llorar y llorar. Dirás que no me quisiste, pero vas a estar muy triste y así te vas a quedar. Con dinero y sin dinero, hago siempre lo que quiero y mi palabra es la ley. No tengo trono ni reina, ni nadie que me comprenda, pero sigo siendo el rey. ¡Sí, señor! ¡Para José Alfredo! ¡Cántale con ganas a tus paisanos! Una piedra del camino me enseñó que mi destino era rodar y rodar. Rodar y rodar, rodar y rodar. Después me dijo un arriero que no hay que llegar primero, pero hay que saber llegar. Con dinero y sin dinero, hago siempre lo que quiero y mi palabra es la ley. No tengo trono